Euskaraldia. 11 egun euskaraz ahal den guztietan. Batu egingo gaitu. Ni Eibarkoa naz, eta ni txikitatik jaso neban euskera, nire guraso bisak dira Lehartibaikoak, bizkaitarrak, eta bueno, azkenean beti hitz egiten zozkuen euskeraz. Nik uste euskera presentziago dalako, umeekin nagolako, azkenean umeekin gauz eguneko partea handiena, eta eurekin euskera hitzen dut, orduan nire bizitzan, nik uste euskera bain presentzia gehiago da kala. Gurasoekin euskeraz, anai arrebekin erderaz, azkenean beti dagolako, eta laguneekin, pues, erdi eta erdi. Hombre, nire burua ikusten dut, hau bizi izan beharko nukela, eta izango naz. Eta badakit azkenean momentuan 11 egun euskeraz beti konstienti izaten gogorra izango dela momentuetan, baina ez dakit gogoakin hartzen dut. Nik uste pizkatxo bat konstienti izaten zenbaterako indarra daukagun, aldaketa inda, euskerarako joera, nik uste dut azkenean asko zu presentago gongo dela, pues bai, gudakagun ikastolako jendeakin aurrekorean, geltokian azkenean nik uste presentzia izango dela. Eta izango da igual ez bakarrik ikastolako hizkuntza, izatea pizkatxo bat gurasoen hizkuntza bai, orduan umeak entzun dezaten. Azkenean ikusteko zenbaterainoko indarra daukagun eta posible daukagula danen artean pizkatxo bat euskera gure bizitzan sartzea. Ematen duena baino errazagoa da. Nik ahoa bizi euskaraz egingo dut. Bale, nik belarriak prest. Probatuko dugu Euskal Herria osoan? Euskaraldia. 11 egun euskaraz ahal den guztietan. Batu egingo gaitu.